Aitor Pekatari. Eta tarte honek gino moduen, hemen txegauz Aitor Pekatarin, da gaurko honetan, famoso bi etorriak gurera, eurek Olaso eta Txutxo die, pista bat emoten dau euren motiek, baina zer dan eta esan orduko, arratzalde hon bilori? Iepa, arratzalde bai. Bai, Ondo etorri, laixia erratire, zuek izen sarie pasan azteko sarize eskaini dozuenak, ja zuen sarize horrek badeko Jabie, baina Olatxu, zer da Olatxu? A ber, konta igustu zelan sortu zen duen eta zer da Olatxu ja? Bueno, gauza handirik ez da, baina, bueno, izango da, horre konfinau gintuenien da, asko alkartzen ginen Olason baserri zen, eta denpori esozetan ekin bizala, eta okurri jakun, beste atzulen da bizen moduen, txalak txien lo ditute, euren okelie zuzeneko salmenta bidez saltzen hastie. Apro aten genuen, eta, bueno, ikusi genuen pizkate, funtziono genuen, bueno, ataraten genuen apurre saltzen genuen, eta hortxe segitzen du, ez da zaier, edo zer, ondo saldu naz, edo, sozio? hori zuan, nik nire dudak aukindu azpeti, da Txutxo Baliente etorri zuan, da aurrera jo genuen, elkarraz, zerik salmenta kontuentan da oso txarto erute joaz, baina Xabierrek oso ondo erituz salmenta kontuek eta oso... Pizka konpensa baikin du bilarra, batak igual gehiago baikin dugu animaliziak aztenpora gehiago eta bestie pelmadi emon da saldu, bueno, sin más. Orduen Eneko konpensa ute gabiz. Zuepe beste batzu moduen konfinamentuen, laixi erratia be konfinamentu utzin sortu zan, holan denpora gehiago libre eta eukin gendu zen, eta holan sortu zan, da zuepe ikusten dut bizok abeltzaintza guztoko eukin je, proiektu hau hartu zinera pixkat kapritxo moduen edo... Gero guztau bai, esan bida, eske hori nolan berbainen boten hau, kriston ganaderizi deko gule, hori besta holan. Baina, ez da git, nahiko nivel baju bat nesaltzen du, jentie honetatik bizi da, Hueskara honetatik bizi, guke hiruien behin iken dugu banaketak, eta, bueno, baserrik gugitzen da bizok, hortik probetik guri zingen duen, eta hemen jarretzen du, nivel baju baten, baina, bueno, hortxe, tabarri emon da, horrela gabiz, momentuz da, bueno, ekin gotzau, besta probaten be. Hori enbida, ez da, bueno, pixkat, filosofizie zuena orduen zer izango zen, hori guk ikusi genuen, zebarutako estilu eta hori, txalak zelan zerrauteta goten dien, da ez ukila bizikalitate honik. Orduen pentsau genuen, larrietan solte eduki, da holan lagundu belarzikoakin guk produzidu tekuaz, da gero pentsuaz apurtxo bat lagunduz, oso gaztuek asko bajetan zirela. Da orduen rentabilitatea igon egiten zala. Da orduen holan hasi ginen, da oso ondo urte gaban, da ontxe be holan segitzogu, da holan okelie bikusiogu zapore gehitxo urtetan dela, ur gutxi aukin, da gero koste mailan ezauten baduen rentabilitatea asko egoten da. Nik ustotan abeitu dela pizkat, seguru nauk, txalak hortan lotute eukine, gehiago batelako jakola, nio logitiko dela, azkenin gana horrek eukidaren bizimodu ebazte izen bape duin, ez? Eta, bueno, guk kanpuen azten du, soltien dabiz, kanpuen jaten dagiena, bedarrizikoaz eta pentsuaz lagundute, hortxe ataten duz gure ganauok. Orduen, labur esan da zuek pixkat aritzen zari, lehenauko moduen, ez? Bertoko produktuaz, bertoko produktu ez hortzen. Lehenauko nik ustot barrio lotute txala loditzi dela, baina, bueno, ez dakit. Bai, lehenko gure arbazuek lehen belarra emototzien landatik baibarri, da sobrak eta hortuko sobratxuek eta dana, da guk ikusigu landan janda, da hemendeko guzen larrietan oso ondo ibilitxe, ataralikela txalak loditu aldiela.
Oso, ondo, da, jake, ondo espliko zuen dan hori, zelan ikuste zuen etorkizune oin abeltzaintza munduen zuk zagizien arlontan? Gana ikusitxe esan duzuen moduen, ez? Dauzela ganadero handizek, edo produzio handizek hor zuen inguruen, zuen txikitasunetik, zelan ikusten zuen? Egiz izan, etorkizune oso baltze edo gatxa ikusten dala, ez dait. Lehen bezan dut, guzka da honetetik bizi, bakotxak lana daukugu momentik aparte, eta eiken dunez ez, konparaut edo posibiletek ikusik zenbat enbiko geunken edo zenbatera hasibiko geunken horretatik bizial izeteko, ez da, numeruk ez da moten, ez dakit, oso gatsa da hortik bizikie. Zerotik hasi birbozu, hau da, lurrek erosi, lurrek lortu, paoioi ganauen makinarizie, ez da, nahiz da lurrek eukin, aparte ez teuko guzula, beti eskien ibiltzen handamen tabarri moten, ja lurrek eukin jebe ez da zerotik hastie, osea, ja minus baten sartu biza oso handiz, eta horri buelta motie oso gatsa da, ikusik ze joera da ben okeli erosteko, okeli ez, egin beste mila arlo, ez dakit. Oso baltzik uste dut, niko ez dakit. Nik uste dut hor bebai, konsumitzaile sartu biko gehiago implikau biko zala jentie, bertako produktu erosten da ez kanpoku ez, bertako eguneko oso gutxi da. Egize da, azken aldia honetan eta kanera baite COVID-en historizionaz ikusi bai, jentie konturatu dela, jentik egin jabela txipa aldaketa bebai, eta saiatzen dela nahiz da eguel, okela gitxeu joan, nik okelen nahi binikot, neure zereti, baina nahiz da gitxeu joan, nahiz da bela bertakue da kalidezko erosi, beguel supermerkauen ez da Holandako okeli erosten hiri baino astero. Osea, eguel gure dau, gehitxo pagau, da gitxeuten jan, baina ona jan, sarri zeuten eskasa jan baino, ez dakit asaldu nazen. Gozot gente saldo zela begitzeko naz historizaz bai. Bai, bizate abeltzaintzen eta generalin. Bai, generalin, beste arlo askotan moduen. Ze oiute hon gara, zentro komerzialetara joan eta erosketa potoluekein, nungu eta zerdan begitu barik, ez? Hori da. Gero eskoletan da bazidiez jantokizien arluen bebai horri begitzen, azkien izarri mototxan gure humiei jatorduetan, hor guraso asko alkartu diez eta haus proiektu pilo bat jantokizetan txipe aldatzeko, ez da, ja jentie likadurin ingurun hasi da konturatzen gauza asko neuztu dut, konturatzen edo aldatu nahi zen pizkatez, txip hori, ez dakit. Bai, jaten da moduen jaten duguna gara, ez dakit du. Da, jentien txipe ikusi da. Ze gero eta enfermedad gehiago dauz, gero eta nutrizio arazo gehiago dauz, eta ikusten da naturalki, eta gero eta zan hau jan ezkero, horrek gauzak hobetu egiten dira. Osasuna hobetu egiten dela. Eta ez da, gero bertan geratzen dela gauzi bai, ez barri de hueltaute jantokizen konture, zu konturatzen, ez da ekoizlerik momentuen hemen adibidez eskoletako jatordu kubritzeko, olako pausu txikisekin, azken sortoldo zu lana bertan ekoizten da, bertan konsumitzen da, ez da egit. Olako historia segizo oso interesantik iruditzen jataz. Ez da, azken edalako zirkulu bat nun bertan gelditzen dan dana, ez da egit. Bai, bultzatu biko honkez, bertako sortzaileek, bertako nekasaritxek, abetzainek eta... Bertako ekoizliek eta... Ez da bertan dagozen ekoizliekin ez da moten. Bertako oso uneko gutxua kontsumitzen dugu. Dugu binotze nibele lenguen haze supermerkaure joten askotan, ez da gizu, ez da la baina... Emongo dago hemen lau berba esan da motot ez dakiz zer, baina ez da dano dugu joera doitxura hori, ez? Edo txip hori askotan eundire joen eta errezena pinpanen eta baixe. Gego garela lehenguepe bai, askotan danoke... Bueno, baina zue pentsaite urratxa hau ino zue azizari honetan, eta usto jentie behazia urrat txikizek emoten, ez? Sortzaile eta nekazari eta txikizari laguntzeko, betu laixi erretia bere txikitasunien behor dau, eta laguntzen gaitzu zuepe. Eta zelan erosileik zegoen proiektu, zelan lortu leike, zelan eskuratu leike, eta zer da zuen eskaintza benetan publikori begire? Bueno, guk hori lehen esan moduen zuzeneko salmenta bide saltzen dugu, lehenengotan hasi gintzen, WhatsAppez eta zabaltzen karteltxo batetara genuen, azkenin izaten diez, oinatiko hiltegizen hilkin dugu gure txalak, eta bertan dugu
satitze planta bat, eta han sortzen da, 5 kiloko lote bat, txalan atal desberdinekin, eta 5 kiloko lote hori hasi ginen zabaltzen, kartel bateraz, WhatsAppez, Facebook, Instagram, bueno, zimaz, gaur egun erabiltzen din sare guzti horretan, lehenengotan ezaunekin, azkinen jentiek berak ekin zaitotzu komertzial, ez dakit, azkinen batek erostotzu, guztetan jako, eta, ez dakit, gol... Bata, galdetu eskero, osea, nik aurreko nonei agertu notxin eta, azkinen zabaltzen da, asuntu. Egize da, zuzinen saltzen ibiltzerak orduen, bai ibili dala, karo, guke bajo pedido, eroniot. Dakigunien gitxe gara bera, no se hilko duguzen txalak, azten gara bilareino, baina lista bat zerrenda sortzen, más o menos kubri dute egoteko. Ibili da, ez dakit, azkinen karnizeru izaltxe errezena da. Pinpan, eta jazta, baina, karo, azken zuzenien saltzeko bebiliza argentina atzetik, abizau, gelditu, ara juen ona, ez dakit, buruko menke iso da, baina azkenien, bueno, es lo que hay. Bai, bier gehiago mongo da horrek, baina azkenien zuzeneko eskaintza bat izetek eran bebai kritiki be zuzenien etorriko da, ez? Ez da, zuk karnizere bateri dutetze zule, eta bera saltzen da zuekeli, eta bateak izinek erosten dauen, edo zeuen produktu zeuk zabaltze dozue. Ba, eta azkenen harakin izaltzi da, harakin azkenen intermediarizoa da, eta hor ez da, azkenen jente pillo bat, eta beti urtik dara izenak okelieko izten hasi da zuzeneko salmenta bide saltzeme, azkenen etekine eroso zerratara labaiako, hortxe da balako, intermediarizoek enduz, ez? Mobido beda, atzetik ibili beda, jente azgelditu, banandu, baina, bueno, guztetan jako bai, saltzan ibilki gara, eta ona batzuk inego, mestikin, bai. Ni guztera bilkinaz, bueltaka. Bai, garera eskerrak epoten sortzuguna aragize gaitik eta guztu edokona, eta hitz politiasko entzun duguz, mensaji. Bai, ez da, azkenean, ekonomikoki ez dut ezago, zurri bat, soziataten du, azkenean, bueno, baina, ni bentsat gehizien betetan nagoena da, ostia, jentiek okeli hartu eta handik denporatera mesua bieltsi edo deitxe, benetan oso ona, oso pusi gauz, urrengo martuko, hori da politien hoize da, jentiek guztu da bela, eta jentiek esati, bai, hau eta, ez da, azken zuzeneko tratua da, eta gauza politia da. Ni hoize da gehizien beteta oztena, jentiek guztie posik eta jentiek idaztie, jentiek deitxe eta esati, urrengo berako begurot, eta karriztezu koinituen dako, amaman dako, eta jentiek guztabiakola eta posik da bela, hori da, hori da betetan da, bestela, bueno, bai. Orduen feedback ona egin jabe, zuen erosliek feedback ona egin jabe, ondo hartu dabe, baina ez tozu esan, zelan oin interesa utela, izi erretik batek entzuten dau, ez da jakin zuen barri, zelan jarrilik ezuegaz kontaktuen lortzeko aragize edo? Bueno, hasta ahí, gure sare sozialetan, ero hor bauz, kartela hor dau, telefoneko hor dauz, ontsu, datorren hastinengo gu oin banaketa bat, eta hurrengue gabonak arrotik engu, bat-ematan nimetan bada. Bueno, gure sarietan zabalduko zuen kontaktuak. Bielduko zut kartela WhatsAppez da ipinizu zuen sarien bebai, gambo, eta listo, lan bat-emate gure bada, betu, ondo etorri izango da. Hori, espero salmentak handitzen jueti, guri eskerrak, baino espada be. Hori da esperantzi. Baina, egiz esan, hori da beste gauza eta askotan inogu neurre, eta handitu, ez da git, gabizen neurri zen ni oso ondo ikustena, ez da git, azkinen eskarelako honetara bakarra dik, eta ez da gizu, sortxorru taierrera, Xabier bere nekazal turismoen bestie, egunek ez da bestelako moten, eta gabizen neurri honetan ondo ikustenaz, ez da git, ez teko gulezetan handitu, ez da git, holan jarritzen bogu, ni posi ikustenaz, ez dute zerra hundirik ingure edo, ez dute... ikustu dena da honetatik bizitxe oso zaila dela. Gustoko jatan, edo gustoko jakun, baina... Bueno, zuek gustoko basabizie eta ganera esposuk gure, gauzak ondo iten zabizien seinale da, eta bintzet zuek oinarteko zu esan klientekin eta posi basauzi, Neikue da holan segidu bida, izen bida moduen. Baina, kizue hau ator pekatari elkarrezketie da, eta maitzen joeteko beti iken dugu azkenengo galderatxu bat. Eta ator pekatari, zer da, galdera trampa? Bai, beti egoten da, normalien aitortzen estan edo isilpien egoten da pekatutxuen bat. Eta, hau da, aste honetako trampi, zeiz guzue, oina arte aitortu ez zuen trampatxu bat gure entzun ligentzako, Pua! Eharra pregunti,
Xavier, zer dinako nien horrien? Mutu ontxe bilek. Ez. Bueno. Trampa gitxi. Eskutetako ez teko ezer, baina ez dakit. Oine zuri geratu naz. Hombre, kliente batzuk enbe paketi eruen, sobretan diezan paga okelie, pikau esan karroie, redondue eta batzui enbede enbasaute dana, Bai, zeinoz pasatzen jaku, beste lote bat. gentiena aztu bengara askotan, bakizu. Nik bat eta apunte ez teketa, apunta guat eta gero apunta bez da aztu, eta gero beste baten amon da, holako gauzatxuek egin dira, bati bi emon bierri, bat emon ez da hulakoen da, beste bat emon bier da, bakizu, bat trampatxuek. Hori da gure pekatue. Pasatzen egin despistiek, bakizu, kanera bako gata. Bueno, hori bada baina arteko pekatu hilarrena, tranquil bizi zenki zuepe. Eskerrik asko bilori, una tortiarren, guri tartetxo hau eskaintziarren. Eta, zuei izan moduen, zuen kontaktu ezabaldu gure sarietan, bebai. Gauza gondo urtean dien, animo, merezio zu eta, da beste bat arte. Oso ondo, placer bat izin da gure partetik bintxet, barre batzukin joguz, da... Da bai, eskerrik asko eta segi aurrera. Oso ondo. Venga ba. Gora olatxu! Eta laiziar.